Borja Krisialdia Badakizu, badakizu, badakizu Bueno, berrinik importanteena ekartzen ari naiz gaur momentu honetan zarean zehar berreunta hogeita maboz garren honetara Bai, sí, Badakizu zer den Operación Triunfoko Akademian Vai, ¿Eh? vai, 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 vai. Os importante Resulta que eh Icasle Bat, se concho con tache na risa ahora. Ir. A ver, Borja, centrato. Resulta que Icasle Bat bere muy correkin FM y Ratia activa tu du eta FM y Ratia en tundu a mavos minutos. Ah. Osondo. Hasta que berri que importante nada. Eh, Soricharres bai. Bueno, chancha calde batera utzita hau berri eh, beridikoa da. Bueno, berri bat izateko, ba orrela izan da. izan behar da. E, egia da, orrela gertatu da, baina horri buruz ez dugu hitz egingo. Tinet Rubira irten da Twitterren eh, asaldu zer gertatu den. Sorabira izan, bueno, vale, ya, basta. En yeah. <laughs> fin. Eh, bueno, beste gauza batzuk hartatu dira eh, e, honetan, azalduko dugu eh, beste gauza batzuen arteak zergatik ez gauden Telebistako plato batean o, o, eta hori izan zen niretzat berri garrantzitsuena, nire ustez, baina bueno, zu jakingo duzu. Baina bueno, hori ja, e, gero ja berrien atalan e, azalduko asalduko dugu behar den e, bezela besela nire horrean borjarbosa, beti besela, be edukien zeran, e, eta da ja sta, eta niño gozen naiz, eta saio honi hasiera emango diogu momentu honetan feide errarekin, konfundi, ja telebistan sartu nintzen, eta ja hau ezin da Zarean zearen parte hartu nahi duzu Gure berriak iruzkin du Ekitaldi bat kontatu Gure hankasartzeak kritikatu Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu e-mail bat info abildua sareansear.eus Gure whatsapa 6ortzi sortzi 6ortzi 00 sortzi bederatzi da Telegram ere daukagu 6ortzi 6, sortzi, 6 00 sortzi bederatzi Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere Eta esa astu gure azteko agenda Informazio guztia sareansear.eus webgunean Zuen mesua itxaroten ari ditugu Bai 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 Zarean zehar insider. Berrian atala hasi atal, bueno, sub atal honekin kontatuz ze kontxo gertatu den zarean zehar e, telebistan ez eh, egiteko. Claro. Ga, gauza bat buruz konturatu naiz justu momentu honetan. Zer. bat aldiz erabili dugu sintonia hau azken hilabetean. Ha, hau da, azken hau, hau ez da sarean zehar teknologiaren aktualitatea. Hau da sarean zehar gure txorraden aktualitatea. Blog eh, es, bat bihurtu eh, da. Hau eh, da, sarean zehar metasarean zehar eta geroia teknologia. Baina, Mira, teknologiaren ba, gure, jartzen gure dugu. Gure mierda kontatzen ditugu, baina hori izan da horrela bimila eta marritiko na, Borja, Mercedes. Baina zain beste. Hori zuen esaten duzulako, baina gutxo gora bera horrela izan da, azken urteetan. Eh, bueno. Contato esa den? Hori está Ori da da claro. Gu argitaratu genuen pasaden astean, egingo eh, genuela eh televista saioa, aurre produkzioa izan duen televista saio bat te izan da. Pasaden astean hemen estudio honetan egon ginen Y racha yo, gabe, la Wordus, la Wordus, vuestro y tu la Wordu eman, inoiz esertarako, baina ser o sea, horrela eta bueno, agian gauza eh, kontaktu diren al esin diren gauzentzako bai, baina. horretarako ez da ere. Po baia. En fin, bueno, la ordu gon hemen Eh, sekurako eta eskaleta Bueno, ni, bakarrik soinuarekin Barioko zaizue jakiteko Hemen zenbat horri dauden, begira ez, ez daukago bideoa erakusteko Bueno, bai, hemen, hemen daukazue Zenbat horri dauden, baina bueno, soinuarekin Ere irudikatu desakegu gutxi gora bera, ba, oh, uh, gaita mar, horri. Eh, papero entxira pa, jundirenak. papero entxira jundirenak, bueno, telebista saioa mm. egin behar zuten pertsona guztientzako. Eta, claro, gu, eh, bueno, ni pertsonatki eldu naiz gara gaur goizeko bederatxeetan, azterketa bat egiteko nire institutoa delako, baina, bueno, hori besta gauza bat Eta, claro, azterketa bukatzean, esan du, ba, bueno, telebiztara noa, ja, programa prestatxera. Ah, amigo, ez, ez zegoen ura, tartan ganeta esan dute, ba bueno, e, eh, ezin duzue komunera joan, ze komunak itxi ditugu hori or, pozen mundo mundu bat ez bihurtzeko, Ordun ba, eh, como que yendea hemen ezin indagón. Así que, fuera. Komunera ezin era ese el de la cojún? Ba, es de, mai, de, de la cojún, es eh? hombre, se iré un perchona. Biltzen badituzu, 6 aspis ortsi ortus. Eh, Instituto batean, L lau komun ditun, dituen instituto batean, eta ezin badira komunera joan. Bueno, eta komunera joaten badira, hori ba, hor geratzen bada... Pues en bueno, fin, está aquí. Neko... Esa es, es Yosuba es Juan Comunera, Juan Seites va a cafetería, <laughs> batera. claro lo... a, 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 ya tenga y Casle gustio que al poco que te dirá. Hay en Comuna, eh, a ver, Seireun iré un y Casle. Eh, vale, bueno, va a y Casle, pero irá Casle de Quineta, Administración Taldearequineta. De ni les echa ya, no importa. Juan, Juan Alnais ya Comunera, Junda, Tartán Gara, de Tabacarri, programa. Ahí. Ya, su pañado este es. Bueno, este gustio gehi ez kontatu, bakarri <laughs> <laughs> en fin, pizka surrealista zonetzen du, baina horrela izan da, orduan, momentuz programa suspenditu dugu, ez dakigu noiz egingo dugun, komentatu behar dugu, eh, guztion artean noiz egin aldugun e, eh, telebista saioa, baina, bueno, momentuz etenaldi horretan geratu da, baina, prestatu dugun guzti hau, eh, bueno, eskaleta ez, es, baina gidoiak bai erabiliko ditugu batez ere gaurko erratxaia egiteko eta gaur berriak e kontatzeko, zerbait kontatu behar dugulako, ze azkenean bakarrik honekin, ba ez dugu... Eh, Gauza da, gure grabazioa kamerekin maldizio bat edor ol, zerbait or, aukatela. Hori komentatzen hori nuen, eh, duela minutu batzuk Mikelekin. Eta bakalera joan ginenean, soinua desastre bat izan zen. Eh, hemen, momentu ezin dugu saioa... O ez, sea, dugu saioa egin, ura pikutara joan Gainera, bakarrik instituto horretan, o sea, beste tarta, o sea, beste eran dio gustian, eran eran dio bekoa, baina bueno, beste eran dio gustian ura zegoen. O sea, al boko bai, ura zegoen eta como una perfecto seuden. Baina bueno, ba, ba, señale bat izango da. Es que aun me destino... au bat da esaten ari diguna, eh, gure komunikabidea ez dela telebista o sea, argi dago, irudia e, ez da guretzat eta eh, argi izan behar dugu baina bueno, e, berri saiatuko eh, gara ja, irugarren heldi batean gertatzen bada berriro pentsatuko beharko dugu bai, serio bai, bai, momentuz gure Kaixo, eh. YouTube-en eh, nahiko, bueno, hau ez zela televista-televista eh, webune batean emititzen zen bueno, emititzen da normalean, televisionfp.tv baina streaming bidez ez da horrela kopete handiko televista bueno, eh, YouTubekoa bueno. baita ere streaming moda izango koa ba, ba, bada, bada, bada egiten ari dugulako streaming bidez baina bueno, hau guztia kontatuta guazen gure berri teknologikoekin Eta hemen esaten du, a ver, borja gurtu ez, gero, vale. E, Mobidoi bat egon da, baina kopetinezko mobidoia baitere eh, azken bihazteetan. Eh, Espainiako gobernuan, baina konkretuki eh, elektronikoki. Bueno, lexneteko movidoia alde batera utxita, lexneteko e, eh, polemika uste dut kontatu genuela bere momentuan, mm -hmm. zer gertatu zen, ba, eh, beste gauza gehiago agertzen ari dira, adibidez, laureun dokumentu baino gehiago norbait jaitsi zituela segurtasun eh, esaren eh, santi tartetxo horretan, akatxo hori aprobetsatuz, orduan, ez dakigu nor, se, eh, claro, justizia eh, ministerioak ez du argitaratu, ez dakigu non, ez dakigu mm, zein, zein pertsona izan den, orduan, ba, ez da ez dakigu eh, neurri legalak hartuko badituzten pertsona hoiek epaita eh, epaitegi batera eman, eraman ez, posible delako. Ez dakigu, asike, horrela utxiko dugu. Baina, e, gertatu den azken bihazteetan, izan da, nan elektronikoaren segurtasuna apurtu egin dutela. Bai, nan nortasuna giri nazionala, hau da gazteleraz no. deitzen dena DNI. DNI, de dokumento nazionala de identidad. Bai, Espainiako nan elektronikoaren segurtasuna. Daki zuen nan elektronikoa dela urte batzu jarri zen, hau da gure txarteltxo berria hor chip bat e, zeukana albo batean e, daukana albo daukana, batean daukana oraindik bai daukana ar, albo batean e, ba, nu, gure kreditu txartelak dauzkatenak bezala eta e, chip hori e, gehienezko jendea ez duena inoiz erabili mm -hmm. baita ere esan behar da hau da nik e, nire lana dela eta batzutan erabiltzen dugu e, txartelo elektronikoak e, irakurgailu elektroniko baten bidez eta sartzen zara ba sede e, elektronikoetan eta horrelako mm -hmm. gauzak egin dezakezu interneten zure e, identifikazio elektronikoa erabiliz, baina uh -huh. gehieneko jendea ez du inoiz irakurgailu elektroniko bat izan, ez du inoiz hor sartu eta horrelako tramiteak egin eta ez dakite zertarako balio duen. Gainera ematen diote klabe e, bat polizian negindarako dokumentua egiterakoan uh -huh. eta ez dakite zertarako da. Ba, eta chip. botatzen dute eta gero ja ezin dute aurkitu. Ba, a ver, ez da e, eh, nos baitenan elektronikoa erabili ber baduzu eta klabe hori bota baduzu, eh? ba, polizia polizia era Eh, makina bat daukate, bueno, makina, e, ordena, bai. ordena bai batzuk dauzkate hor, zure e, nan elektronikoa sartzeko, eta e, pasaitza berraskuratzeko eta horregakoak. Baina, bueno, e, txiporren barruan m, datorren gauza bakarra da ziurtagiri elektroniko bat, zertifikado elektroniko, gazten aniaz esaten dena, eta e, mobidoi bat egonda, da, e, azken, Asteetan, eh, hacker talde batzuk uh -huh. aurkitu dute e, hemen Espainian eta beste herrialdeetan ere erabiltzen den teknologia ziurtagiri hori hor sartzeko eh, ba, ez dela hain segurua eta konkretuki e, estatuak zazpireun eta berroa itamar mila ziurtagiri digital ez gaitu ditu, ba hori, segurtasuna komprometituta egon deako konkretuki, 2008ko apireietik aurrera emandako nan guztiak, e, gaur egun ez gaitutak daude, ezin dira erabili ez e, egoitza elektronikoetan, ez e, polizian e, ziurtagirioiek berritzeko ez dago aukararik ere, eta internet bidez, ezin dira Erabili. Baita ere, esan behar da, zuk data komentatuz, 20.000 eta amabosteko apilliritik aurrera eman zituen nan guztiak, direla nan 1.0 deitzen dena, e, bakarrek e, ez daukatenak, baita ere, badaukate chip e, elektroniko digital hori, baina baita ere, estreñatzen zuten e, sistema, ez dakit NFC edo RFID, bai. chip e, erabiltzen zituzten sistemak, kontakles. Bai, chartela bait ere doskatenago da ideia bat egiteko horrelako chip eta baita ere e, ordenketa mugikorrak chip hokiek erabiltzen dituzte. Uh -huh. Ondoren sistema berdina izango zen. Bai, baina eh argitu behar dugu NFC-ren NFC RCID berdina da, uh -huh. o sea, bata da izen eh komertziala. Komertziala bai, e, NFC Near Field Communications eta bestea da Radio, Frequ Radio Frequency Identificator berdina dela. Uh -huh. E, gauza da parte hori ez da konprometitu batez ere parte hori bakarrik datu batzuk e, irakurtzeko balio duelako eta benetan e, tramite mm, sensible guztiak txiparen bidez egin behar dira eta txipa, e, bueno, txiparen ziurtagiria Eh, bai. ez gaitu badute, uh -huh. ba, ezin da zer e, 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 egin. Eta larriena da, gu berri hau pasan astean prestatu genuela, esan ez momentuz poliziek ez duela arazonen e, e, ez erabilare registratu eta ez dio ere... E, irten bide bat edo konpon bide bat mm uh -huh. eh, aukitu. Man, bai. Eta aste bat geroago berdin gaude. Osa, eh, DNI 1.0 guztiek eh, ez gaituta daude elektronikoki identifikazio, eh, identifikazio fizikorako bai bario dute beste bai. ez es kezkatu, que eh, dik be, berregin behar ez baduzu beharra sartzeko sede elektronikoetan eta ez dakigun nola eh, emango dioten konponbide honi ze azkenean txipan bai badago informazioa baina Eh, ez dakigu zehazki informazio hori aldatzen konpontzen baden, edo txipak aldatu behar badira, be, momentu zetak iguazer, hor geratzen da pizkat eh, kolokan informazio hau. Esan behar da, jende gehiena ez duela erabiltzen sistema hoiek, baina zuen kasua bada, ba, dibidez, e, eh, sede elektronikoa erabiltzen duzulako, funtzionaritza dela eta, oposizioetan eh, inskripzio bat eman behar duzulako, edo ta, zuen eh, inskripzio sistema baten publiko edo pribatuan examen edorrelako bat egiteko erabili behar baduzue sistema e, eh, zertifizurtagiri elektronikoa, bai, konprobatu eh, nola konponduko den eh, arazo hau. Poliziari bai. pizka bat eh, turra, aldetuz, bai. turra eman. Bai, aldetu eta turra eman. Dena den, Euskadin sorionez beste irten bide bat eh, daukagu, azkenean Euskadiko eh, uh -huh. administrazio guztiek jasaten dute bai eh, nan elektronikoa baita izenpeko zigurtagiriak ere uh -huh. eta pertsona fizikoentzako askoak dira, orduan bai. premiazko hau bat bada e, izenpera joan alzarete. Eusko Et, eta estatuak izenpe sistema batzuk ez ditu onartzen batzutan. Hori izen, izen esan nahi bai. nuena. E, foru, aldun diekin baitere funtzionatzen du izenpe eta administrazio lokalekin baita Euskaditik kanpo arazoak Euskaditik kampo dira ara, arazoak baina bueno zuen eh, kasua hori eus... ez bada bai zenper habilidezak zuen hori da eta irten bide nahiko ona da ze azkenean eh, batuta daukazu identifikazio fizikoko bidea eta identifikazio elektronikoko bidea. Uhum. Eta gainera, e, sistema horrelako sistema gehienetan, behin erregistretzen zarenean e, ziurtagiria elektronikoarekin, normalean beste sarbide bat ematen dizute e, mail eta pasaitzaren bidez, badazpada, e, gauza, gauza, limitatuak, baina gauza batzuk egin ari izateko ez guztiak, zera eskenean gauza bat sinatzeko ba, ziurtagiria elektronikoa behar duzu, uhum. baina e, batzutan bai daukazula e, -mail eta paseitzaren aukera bigarren backup aukera hori. Osa. Eta horrengo berreira pasatuz, Merkatu eta Kompetentzaren Komisio Nazionala gure maitia e, eh, azken, berazken txostena eh, argitaratu du. Bueno, beste txosten bat argitaratu dute aste honetan e, eh, lehen erabilera orokorragoa aztertuz uste dut, deitzen diotela CNMC panel edo horreako zerbait uh -huh. eta hien artean eh, argitaratu dute eh, Eh, Espainiako ia eh, laurden, bueno, biztan lehen ia laurdena, erabiltzen duela bideo internet bidez. bideo eh, on demand sistemak. Ah, horrelako Netflix sistemak, eh, HBO eta... Netflix, oie, HBO eta Amazon Prime Video bezalako uh -huh. e, eh, sistemak. Baina horretaz aparte baitere... Horeko dago, eski. Bye. Bai, bai. Horrela, Twitterren irakurri dudan datu bat horrela mm -hmm. de pasada. Baina horretas aparte baita ere eh, argitaratu dute haien azken eh, txostena erabiltzaileen eta e, eh, internet konexioa iburuzkoa eta e, eh, uste dut izan behar da, iraikoa edo bai, irailekoa ze bi hilabeteko eh, aldaketarekin egiten dute txostenak, gordo? Ah, ez dut, ez dut uste egiten iru hilabetero? Es, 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 bi hilabetero Ez, eh, hilabetero eh, Ez nahi dut eh, Txostenak dira Osa, mm hilabetero -hmm. argitaratzen dute Txostena, baina bi hilabetezko Atxerapenarekin ah. Osta, orain, azaroan argitaratzen da Iraiekoa Eta abenduan argitaratuko da ba, eh, vale, vale. Urrikoa Eta horrela jarraitzen du sistema. Ordu gauza da etxerainoko zuntxo txoptikoa eh, iraian e, eh, eldu zela 6 milioi bezeroetara ondo, bez? bai, <laughs> mm. horrela Suncharen... esan da Garapena aurrera doa, ADSL-eren geitziera baita ere aurrera doa, mm. eta bi, bitan irugarrena dela kablea, ezta? Bai, horrela da. HFC kablea. konkretuki iraian e, eunta irurogeita mairu mila linea berri e, egon ziren suntzan e, ADSL-ari kenduz, eta, e, bueno, adsl guztiak ez, eun mila linea inguru ADSL-ari kenduz, eta bere partetik HFC kablea, hau da, Euskaltel batez ere erabiltzen duena, hogeita iru mila linea berri irabazi ditu. E, pizkat, e, beste datu batzuk emanez, e, eh, iru gaiu mm, handien artean mogu ono bodafon, et, bueno, ono bodafon, talde Vodafone, osoa. No? Bo, bo, bai, bodafon ono. Horain, eh, por zerto, ono kopuekbunean agertzen da ono gorriz eta agertzen da ono grupo bodafon edo mm -hmm. zerbait. Bai. Eta eh, e, jastel eta, eta bar, ba, hiru hauen artean, euneko e, lineaen eguneko larogeita amairua e, uh -huh. izaten dute haien eskuetan eta e, bere partetik mas mobil taldea azken e, hilabete, bueno, azken hilabetean iraian e, eguneko biterdi bakarri ditu e, bakarrik lortu ditu linea izatea, osea que horrela daude gauza que gutxi gora bera interneteko merkatuan. Baita ere esan behar da, euneko eh, laro gehiago tamai dela irupera gaiuan diengan, baina eh, hor barruan mobiestar daukala euneko eh, erdia baino gehiago. Bai, horre, horrela da... da mobiestar potoloa eta gero besteak pizkanaka pizkanaka garatzen ari dira. Baita ere esan behar da, mobiestar izan zen lehena, izan zuena, eh, zuntze estaldurak. Zun, bai, txikiak, e, bimila eta sortzi... eta hoi guztia. Bimila eta sortzian gora bera aziz, ba, bueno, haiek eh, e, eh, abantail bat izan dute azken urteetan, beste... beste da, hemen, Espainian. Bai, Oda, beste bai. herrialdekin konparatuz, ja herrialde askori abantaila egin diote. Baina gakoa da... Sekalitatea. Bai, sekalitatea eta nola ematen den konexioa. Hau da, egia e, da e, hemen e, Espainian zuntzesko linea asko ditugula baina egia da baita zuntzesko teknologia oso garestia dela eta hor daukazu pepefon e, alta bat egin nahi baduzu esaten dizula, ba bueno, en fin hau, eunta berroa euro kostatzen ditu, alta ematea uh -huh. ez baditu nahi ba beste operagailu batera joan, e, kuota, e, kuota altuagoa izango dena uh -huh. zu ikusten duzu e, beste herrialdetan egin den gauza izan da etxe bizitzetan bueno, HFC bezelako sistema bat egin hibridoa, baina suntza eta kobrea kobre e, bai. ez o sea, ez, ez, baizik eta telefonoko, telefonoko erabiltzen duena ADSLA kakotzen artean erabiltzen duena. Orduan, claro, eh ADSL kakotzen artean nodoa badaukazu zure eskaileran bertan, ba, mm, hor ez duzu nabaritzen eh havia duraren jaitziera. Beste havia jaitziera vale. eta beste motatako eh, teknologiak eh, vale. eh, uh -huh. e, jarri aldira e, azkenean berrogeita mar metrotan uh mega ematen dituztenak kobre bidez mm, telefono parearen bidez Hau da, Espainian direkto jungara abera aldea bate jarri <laughs> ezin, esink, ezta? Beti bezala. <laughs> Trenekin berdin egin genuen. Eta, en fin, horrela egiten. Badirudi, Espainian horrela egiten dela. Beti, gure aspiriturako hobetu es, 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 abe bat jarri eta gero, ja, regionalak. To, topera, topera jun, topera jun zure aspiriturak daukasuna sobetu esik, ja, topera junten gara. Ez en daukago fin. erdirik. Ez, ez, badirudi. Ez ez. E, por tierto, Euskaltel e, berria egiten egiten ari du, batez ere orantxeko e, eta bodafoneko tostada ja usentzen ari ba, kontra erasoa. Kontra erasoa, baina ez dudan aurertu da, txesgatik, Euskaltel zeukan azpiegiturarekin eta nodekin, ba, bere arazoak zituen, baina, bueno, egin daiteke. Baina, azpiegitura hori, nodo gehiago, HFC, nodo gehiago jartzen dia oso, mm, eta kobre, o sea, eta koaxial gehiago botatzen duzu, zertarako, zergatik. Zergatik ez duzu zuntza jartzen, zuzenean. Ez dutu lertu. ez... ez azke, es, azkenean eh, dirua ez da arazoa Eh, kobrea baita ere oso garestia delako eta eh, Euskal Telbere eh, aspio aspegituretan erabiltzen duen horrelako nire eskuaren erdiaren bezelako mm, kableak hoiek baita ere uh -huh. kobrezkoak dira guztiz eta hoiek dira oso, oso agian excedenteak izango dituzte, ez que dorrelako zerbait. Es material, eta, erabile, ber material garpodina. berria delako Osa, uh -huh. ni, ni ikusten, ikusi dut e, eh, etxe bizitzetan jartzen dituzten elementuak eta materia berria da eta nabaritzen da oso garbia dagoela eta oso ondo tal baina ez dut ulertu segatik ez dute zuzenean saltoa eman zuntzera telekableta erre egin badute ez dut ulertzen baina bueno Eta berri jarraituz uh, eh, berreun talarogei karakterera saraldu du Twitterrek mesuetako muga. Bueno, hau no, no. ez da berria, eske ya... Ya, ya. Ya, operazion triunfokoek baitere hau adakite. Oh. Bai, bai, Oso, bai, bai. pasen eh, astean txatean, gertatu zen gauza bat izan zela, Twitterreko mesu bat irakurri zutela, ojo, borjaren horpegia. Hau zera, Twitter... de, de, del debate de Operación Triunfo? Bai, Twitterreko mesu bat irakurri zuten eta batek esan zuen, hori guztia sartzen da batean eta ono emi galera. Bai, hija, bai, orain, bai Eta guztiak, Aa! eta gu, aaa Kampoko informazioa eman diote Se chorrada. En fin, eh, uh, ni toperan hago operación triunforekin. Bai, bai, gusten da. Eh, Berreuntalaro y carácter de baita. Ez um, es de frogatu konkretuki ez dut gatu. bai imaginatzen dut bai etzeren zerbitzu jende guztiara pasatzen dute hau da nik em, twitterra personalki erabili, irabil, erabili nuen azken eguna izan ze ba azte honetan ez ez duzu telebiztaren ez duzuako Baina ba, hori beste gauza bat da. Ez, ez duzu bertxiokatu. Ez duz bertxiokatu, baina hori beste gauza bat da. Na, ez doka segir bai ja, bai, ikusirik baite ere, esan behar dut Bai, ikusi dut Bai, ikusi duzu notifikazioa eta hor daukazu su katu eta ez diozu su eman tio. Baina, hori esen galdera Ya, ja, baina, bueno, ez, ez duzu Ez da horretarako erabili Twitter, tio. Ez, ez... Ba, ez, dut asko erabiltzen Denborarekin <tusen> ja, Twitter pizka bat Alde batera utzi dut Ja, noiz baiten ikusten dut Eta ja, bueno, bai, bai, ez yes, bai. Eta ez ez ari sozial erabiltzen dut, duzu Zuzu horain Y... Pertsonak ikusteak kalean Bai Hori da, sare sozial definitiboa Grinch bezerakoa da nah. Gure borja maitea. Ba bueno, guztiok berreun talaro gai karakter dauzkagu Twitterren, txalo eroat Twitterren txat, eta oso ondo egiten duzulako Moditu besoak, oratuak bezela Bakedekizu zein erabili duen bere Berreun karakter Bez Twitterren baizik eta bizitza realean Eh, gauzak esateko ez dakit zentsuarekin edo zentsurik gabe es, noi, no. John Hoffman GSM elkartearen kontxeiaria bere keizka erakutsi duelako Kataluniako gaur egungo egoera dela eta nola, ah. No da irakurtzen ari naizela bai, bai, bai <laughs> bueno. nola da no nik ez dauk Ah, bai, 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 bai. horria, bai. horria. Orduan, saltatu duzu notizia hor erdian es? zegoena hori kontatzeko. Ez? Ni hemen, eh? Bigarren bai, horria or... eta laugarrena da berrundala horiek karakterra ja, ja, bueno, Twitterren. Aldaketa bat egin dut, improvisazioa, Se jartzen du... Orduan, egiten dugu, hiru e, e, horrialdeko <laughs> gidoi bat, improvisazioa zu... Eta hori berdina egingo zenuen tartangan programa bat egiten ari baginen? Bai, gainera, eskaleta bat hartu nire eskuetan momentu honetan. E, eh, bederatxe garren lerroa, improvisazioa. Ama garren lerroa, improvisazioa. Ama garren lerroa, improvisazioa. Begira, begira, begira. Begira, begira, begira. Ogeita iru garren lerroa, improvisazioa. Ogeita Esin zi da hori. Improvisazioa. Hori zuk ezin duzu gira... Eh. Begiratu, ze egiten dugu saio honetan Improvisazioa ba? Bai, baina improvisazioa berriaren barruan. Beria eta gero? Claro Baina berria eta gero, ez es, eh, eskaleta eh, mugitzerakoan... Mm... Ba, be, telebista, be, berria, eskaletaren sí. barruan Hori sí. ez da improvisazioa, hori da programaren aldaketa Eta imagina ja. Azosazu, teknikariak badauzkagu Kue jartzen, gidoia jartzen, edo horrelako zerbait jartzen Edo rotuloa jartzen, zaten duzu Inigo, improvisazioa joan zaitez pikutara, enga Badak izuz dagoen, hau horrela eginda eta numero 8 ekin eta guzti Batez ere, e, denbora gabe geratzen bagara, ze azkenean e, dara matxagu ja, ba, ordu erdi hiru berriekin, ba, horrelako bat gertatuko izan bueno, gertatzen bada, suposatzen dugu egingo dugula saio hau be, beste, beste behin beste eskaleta batekin, baina egingo uh -huh. dugu ba, hemen, erdian, dago publizitate dako tartetxo bat, eta publizitate dako tartetxo horretan, nire egiten dudana duda da nire erregidoreari esan, Oie, esan errealizazioan enteratu daitezen, e, adibidez, azken berria hogeita sarpi eta hogeita sortzi, bueno, hogeita eta hogeita eta hogeita garren lerroak eskaletan kentzen ditugula. adibidez. Ah, or, or Orduan justu momentu, momentu batean zu juten zara gidoiera edo eskaletara eta egiten duzu ba, badakizu zer egingo dugu, egingo dugu hau, eta ja está bai. Eta kentzen dugu berria, eta berrirobe bestea jartzen dugu, bai. atzean Bai, bai, Eta hori da zuretzako improvisazioa? Ez dut ongen, ondo egin. <laughs> da paper bat zuzen moste baina ez Zuzen berriak kendu behar du Ah, peko zara. Eh, barkatu, gidoi bat puskatzen ari nauzu Bai. Susenean. Baina berria ja kontatu dugu, ja berdin da. Berdinda. <laughs> bueno, eh ba, ba bai. Or... Es, es Harry apurtu horria. Badakizu. Su... Hori egin behar zen baita ere, eh. Badakizu su... Sein den Televista eta Sayo On Baten Gacoa. Sí. Improvisa si tartea y satea escaleta, on batean, oñarritus. Se, su, fijatus tu noisbait bait, esan es da kit. Eh, tu cara me suena, adivides. Es que Niges Music Eco, ecois Penaren. Buena fa, Fuente. Fan Bad nice. Bu, Buena Fuente. Adivides. Buena Fuente. Agertzen da hor David Broncano, real, agertzen da David Broncano eta bapatean irtetzen diren e, momentuan ikusten dio ez dakize, lunar bat buena fuenteria urpegian eta esaten du jode macho, lunar que llevas, que? Eta bon minuto ematen dituzte lunar horri buruz itxe egiten. Ba zer egiten den momentuanetan, horretan, gidoi guztia atxeratu eta atxeratu eta eh atzera jaten uh, atxera ematen joaten dute eh basikoki denbora neurtuz denbora likabe gaiz badira ez da eser gertatzen improvisatzen dute eta lau ordu egon ginen hau prestatzen gero improvisatzeko es Ur, urrengoan badakizun nor getorriko ver... den gidoia prestatzera badakizun nor ez da gidoia den ez da gidoia prestatu gakoa es da gidoia pre... prestatu... o sea, prestatzea gero gidoia mm, pasatzeko por el forro. Ez da gauza hori, baizik eta... Eh, gako... bat. A ber, pizkabat bat bai, baina aldaketak egin behar badituzu, eh, telebista edo irrati saio batean, errezagoa da eta naturalago geratzen da, alde aurretik saioa prestatuta badaukazu eta eskaleta on batean eta gidoi on batean oinarritu bazara. Bueno, a ver, bueltatuko gara, zer esan zuen eh, John Hoffman. Berrunda laro gaita erretteretan, ziur? Si, eh, agian esan zuen eunkar eh, karakteretan? zer <coughs> esan zuen? Esta git. Ah, Esta git seka, karakteretan esan zuen. Es Esa zara qo... oso alegre, no? Erabiltzen zuen berrunda laro gaita Twitter. Es, esan dut bizitza realean. Se, gainera ez dakigu hori esan zuen. Bueno, zer esan zuen, total. Zer esan zuen? Pasaden aste, adiastew... bueno, biazte, duela biazte... Estet... Eta nor kontxo da John Hoffman. John Hoffman, GSM elkartearen kontxeiaria. Eta zer da GSM elkartea? Baina <tira> esan, esan esu badakizu, <tira> <tira> nire ni, ni <tira> esaten didazu, John Hoffman, GSM elkartearen kontxeiaria, eta ni, oso ondo, eta zein importa zait John Hoffman, GSM elkartearen kontxeiaria esan duena. Zergatik importantea da ba begira, eh, John Hoffman importantea da GSM-aren kontxeria delako, eta GSMa ze kontxo dan, ba, batez ere e, eh, mugikorren eh, fabrikanteak biltzen dituen elkartea, eta oh, Mobile uh -huh. World Congress uh, antolatzen duen elkartea. Ah, eta hori ah. baita ere berrian dago eidatzita. Ordon. bai, Baina e, entzuleak ez du hau irakurtzen. Ja, baina kon, irakurri. Ez daukagu rotulorik, ez daukagu kamera bat hor jartzeko hemen ikusteko. Eh, berrira, hau, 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 hemen irakurri. Irakir, irakurriko dut berri guztia usten manauzu. Irakurri, eta, irakurri, irakurri. Eta saio hori boikot egiten badiozu. En fin. Irakurri. Bueno, eee... Eh, Ezin duzu. Ezin dut. Eh? Kontatzen eh, begira, gakoa da gaur egungo esergon kortasun politikoa bera esan duen ez. Esergon es, es politikoa. Ez eh? diola, ez diola, gsm Bartzelonaren alde apostu bat eh, egitera, ez dakit nola idatxeta dago, era? Uh. Oh. bueno. Ez, dio, diola laguntzen GSM-ari e, alde apostu bat egitera. Bila eta ma, mi bila eta meretxigarren 2000 20 eta mere txiko edizioa prestatzen ari dute, claro, 2000 20 eta sortzitik, eta gero, 2000 20 <laughs> 20 20 eta mere 2000 eta maz sortzitik gero, 2000 eta mere txia, Oso argi geratzen ari zait, bai. <laughs> bai. Bai, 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 bai. Ez a ber, au, kakako notizia bat da. Osea, nahi edo... Ez da, kakako notizia bai, bat. Notizia bai, garrantzitsu bai. bat da, hau da, gauzak Katalunian oso gaizki daude. Gauzak Barcelonan oso gaizki daude. Mobile World Kongresa egiten da Barcelonan 2000 eta garen urtean. Borza. Mobile World Kongres 2000 eta emeretzia erabaki behar da Barcelonan egiten bada edo ez. Es. Eta Eske... John Hoffman esaten du, agian ez dela egingo, zeren gauza politikoa oso txarto dago Katalunian eta baita Barcelonan eta hori eh, garantiak ez ditu ematen Mobile World Congressa ondo egingo den. Bai, eta ekitaldia eta, dena den ekitaldia Bartzelonan atzeko kontratua 2000 eta hogeita urtera arte luzatzen da aldaketarik ez badago. Oso ondo, baina eske, niri hau berdin dit, pero de kagua rabo, o sea, ti, tiponek ba, ez es... dio berdin egingo eh? baina, baina Aktualitateen tip... berri bat Tiponek esaten duena Ni ez dakit norden jok John Hoffman. Berri hau, principios, konfidentzial batetik atera da. Asi, uh -huh. de primeras. Ordon, e, eh, iturria ez da oso fida eh. eh, bai, oza, sea, normalean, konfidentzialak, eh, barri da detzen duterako, kaka, eta kaka, eta kaka. Baina, bueno. E, eh, oso, no? Baina, or... ez, dio su kredibilitatea emoten. Hori, alde batera usten, ba, begira, bimieta mazutxiko mogelbogol kongresa ez da heldu, oraindik. Lau hilabete falta dira lau bostia bete falta dira. Bai. Model World Kongresa, el denean, ja argita normalean, bukatzen denean argitaratzen dute noiz eta non izango da urrengoa. Bai. Ba, hor ja kezkatuko naiz. Eske eta gainera Model World Kongresa normalean, bueno, normalean, eh gaien eskoljenderan ez du eragin handirik gaur egun gausakar e, argitaratzen direlako beste bideetan eta beste momentuetan ere. Orduan, ba bueno, Mobile World Kongresa txinan egiten bada, bani estalduko dut berdin, zehazkenean, ni hemen nago eta no, gaur no. berdia kontatzen ditut berdin-berdin japonian, txinan edo hemen gertatzen A bada. Egan Bartxelonako estalaritza zerbitzuei importa egingo gozai. Baina bueno... Hori ba, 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 ez da gauza teknologikoa. Hori beste gauza bat da. Eta hori bueno, kontatu behar dute ba, ez dakit, ba, es da kit, espejo publiko de horrelakoek, edo al rojo vivo kontatu, kontatuko dute ba, nire txat ez da no, son, no. oso, oso garrantzitua ah, Indignazioa jarri, venga Ba, ez es que Indignada, tu es que, eh, en fin, eh, teknologiarekin Erlazio asko, ez daukan, berri bat kontatu behar dugu eta gainera zu boikotea etxen dira. Ba, Pentsatzen baduzu, o... berri hau ez daukala zer ikusi teknologia ikusi urrengoa. Harry Potterren bideo joko berri bat prestatzen ari dutela Pokemon Goren formatua erabiliz. Bai. ez da teknologia. <laughs> hau hauek ez, dira bideo Bai. Ez da bai, batean jolasten. <laughs> ah, vale. Bueno, ba, eh, basiko ki hau mm, kontatu, kontatzeko daukana da niantik Pokemon Go eta Ingres eh, garatu zituen enpresa. Errealitate handiagotuko beste joku bat prestatzen ari duela. Harry Potterren e, eh, unertuan oinarrituta. Badirudi deituko diote la Wizards Unite eta 2000 eta mazortzian argitaratuko da, zia, 2000 eta mazazpian mm, ba, oso komplikatuta dago, oh, espero dugu ba, e, eh, mm -hmm. udako parterako ba, azken pasaden urtean, Bye. pasaden urtean urte honetan, ez dugu urte honetan Ser, izan Pokemon zen, Pokemon Go, go, go pasaden go, urtean pasaden urtean e, eh, izan zuen arrakasta Eh, ba, pasaden urteko erpeka, uda, nola berri uda nuste dut izan zela argitaratzea eta zenolako arrakazta izango zuen eta modeloa ba, izango dela bizka bat berdina, mundu erreala esploratu behar izango dugu, gaitasun eta potereak eskuratzeko, guneak defendatu behar izango ditu eta beste jokalarien kontra borrokatu hau da, Pokemonak eh, kendu eta baritak jarri bai. berdin berdina zango da. Zer irakurtzen duzun, Borja, eh? Bai, bai, bai. Oso hondo. Kusten duzu. Oso ondo. Ba, bueno. Eh, ba, du improvisazioa. orduan ja suke gina alduzuna iduzuna. Ez es, dauka gehiago, ba, oso ondo. Eh, solon, o sea... Ez da kit. Solon es, baina oso ondo. Mm, mm. Et, eta ya, esken que berria, ya... Trakaskoa da. Orange Cash ordainketak muiko retan amabi urte baino gehiagoko gaztei ekartzen dio. Uh -huh. Poso son. Ba, Bueno, interesagarria da, ez? Ordainketa mugikorretan bogan daude, eta noski, ordainketa mugikorretan da, jendea, adinezko jendea daukadana, e, eh, ba, ordainketa txartel bat, e, eh, kreditozko txartel bat, edo horrelako zerbait. Bueno, kreditozko txartela ez da behar, txartel normal batekin nahikoa da. Bai, baina, bueno, ja imaginatzen du debitozko txartel batekin baita ere, baina zer gertatzen da umeen gan? Inork ez du pentsatuko umeen Ba, begira. Ba, ni, kaz, pentsatu dugu ba, ni nire lehenengo akontu korrontea eh, gainera laboral kutxan izan nuen uh mm -huh. -hmm. amair urterekin. Bai. Eta lehen, lehenengo le momentutik debituzko txartel bat neukan bere garaian esuen e, eh, kontakles, baina ba neukan ordaintzerik eh, eh, ba hori eh, dendetan, yep. Ba, datafono baten bidez, nire kodea sartuz, eta ni sinatuz berbazen, nire, nire txartela zelako, eta nire izena jartzen zuelako. Ze movida, hau ja inventatuta dago, kontu korronte bat ditzen da, eta dedikutuzko txartel bat ditzen da. Mugikorrean izan alduzu? Bai, baita, mm, e, banku gehienek, eta kasu izan daiteke laboralkutxarena, e, zure txartela mugikorrean eramateko aukera ematen dizutela Apple Pay eta, bueno, Apple Pay ez, baina Samsung Pay eta Android Pay eta ez dakizar Pay alde batera utxita. Orduan, ba, ba, bueno, orain, etortzen da Orange, mm, tenemo mundua ya eh, txikia eh, geratu zaiola, eta esaten du, ba, bueno, orden ketetan sartuko gara. Eta gainera, berri bat bezala argitaratuko dugu, hau, ba, bueno, pa vale, pozo zo hondo. Enhorabuena. Txalo bat, bero entxen Bueno, eta orain ja, eh, geratu zarela... Haien angile ez diote nahiko ordaintzen eta txorra da honetan gastatzen dute dirua. Ba, bueno, oso ondo, orain txen Bueno, zure heiter momentua ja alde batera utxita eta berria bukatu direnez, bultatu alzara operazion triunfora, ja, kontatu berri interesgarria, venga. Es, ya, es, ah, venga, Juan, Juan, hori da zure txako berri interesgarria, ba, Juan, operazion triunfora, venga. Se, eh, mm, se, se gertatu da, interesgarria eh, Operación Triunfo. Serían ser insider Jardín. Eh, serían ser insider esta chorrada <laughs> Eric. Contatu berri interesgarriak. hau ez bazaizu itzen interesgarria va contatu. Venga, adegugun, <laughs> se la Dugun, zuzenean senean. Sálvame ese la dao. Eh, es, es, es. Bertan ja berriak bukatzen dira Eh, en fin, eh, ahora son badokas unirekin, Borja. Sintxo eitzea dugu momentu honetan, irratizko indimitate momentu honetan. Es, baina zure filtro zentsuragarria aplikatzen duzu behin eta berriro, eta gero ateratzen zara superberri interesgarri bat agertu da, oski operazion triunfo neman diote informazioa kanpotik, eta ja, Baina oh! Ba, ba horrelakoak eginko zenituela ah, Horrelako okay. gauzekin En fin A huevo eh... gartzen didaz en fin. Eh, Tena bat dugu, uh -huh. aire pizka bat hartuko dugu, agendaren atala berrikusko dugu aberse dagoen agendan urrengo asteetarako, eta ja bukaeran agurtzen zaitut eh, oso aserre nirekin. Bai, no bai. Hala, <laughs> jun, jun. Salva me tipo... Ese san berriro tatao. izen hori. <laughs> en fin, eh, Etena aditxo bat eta bueltan gaude momentu gutxitan sarean zearen. Zarbian zear... musikala baino lehen komentatu dugu eh, agendaren atalara joango ginela, baina, eh, bueno, lehenik eta... Normala den bezala, ez? Borja, Ya la situ será. Bai. Mmm esa DRS anymore. Bueno, Sargatica se retusará investe. Ya, ya conta todo, desde el río he Ya Ay. jarraitu desagun eta egin agendaren atala eta hori. Esti es, es es barkatuko operazioen triunfori buruz sera. Momentos sea, es. Quiero de... ya <laughs> bueno. Eh, en fin, barkatuko du momentu batean edo bestean. Claro, eh agendaren atala eh Interesgarria da ekitaldiak daudenean, baina uh -huh. ez dauzkat ekitaldirik eh, agendan. Orduan, eh, eh, ez eh, aste honetarako, ez urrengo astearako... Eh, Black Friday. Esta, ja, bueno, Black Fridaya, baina Black Fridaya, bere moantuan. Eh, eta urrengo astearako, ez da, orduan, egingo dugu gauza bat. Se. Eh, titulol egitea sartu gara. bai, titulol. Claro. Ez es or... que es, es genuen prestatu titulol bat, zeren eta eh, tartangan ez genuen mm, nola egin, ondo egin. Bueno, ni, ni gogoratzen dut gomendatu nuela titulol bat egitea tartangan, zure europegia, zuzenean ikusteko, baina es, nire, nire proposamena esen aurrera atera. Baina ez kezkatu, ni daukadala hemen prestatuta bat bada espada oso ondo, ba hori esan da, ba, titulol egingo dugu orain txabertan. Titulol Titulol bat prestatuta daukazu borja erbosa? Bai, noski nola e, eh, sinyogo? Baina, baina, eta zer daukagu Aste honetan titulo Ba, aste honetan autoritate sanitarioak zuretzako mezu bat e, daukate inigo eh, niretzako individuo esela jendearen txako, ah, jendearen txako orokorrean oro oro ba, da, dakizu autoritate sanitarioak direla e, tabakoko kutsatietan jartzen dutela osasunerako kaltegarriak direla, ez da? Ba, e, tabakoen kajetietan jartzen dituzte baina adibidez kokakoletan eta azukre daukan beste gauzetan ere jarri behar a, izango zuten edo beste ba. gauza batuetan ere. Oso Estudio bat dela yiren. eta kartel hori jarri beharko da a, beraien arabera erosketeta zentruetan gabonetan. Zer eta bilantzikoak entzutea gabona kasi baino lehen zure osasunerako kaltegarria izan daiteke. Oh, baia, baia. Zure buruko osasunerako konkretuki. Ne buruko usasuna nahiko... Osa, ez, ez aizu eh? gabonetan erosketak eh, egitera eta hor ba, eh, merkataritza zentruetan jartzen dutera hilo musikaletan bilantzikoak ah, eta na, berriro, eta berriro, eta berriro, eta berriro, na, berriro, na, berriro. Na, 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 ba, Estudio bat egin dute hori demostratzeko dela osesunerako kaltegarria begiratu Zer gauzak, eh? Baina gelditu Na, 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 na. Oh, Jingle Bells, Jingle Bells, eh, gaboenak gertu ditugu. Bai, bai, bai. Baia, bai. Ba, bueno, eh, oso interesgarria, baina lehenik eta bain Black friday Eh, pasatu behar behar da, Black Fridaya izango dela guaita lauan, así que e, eh, kontsumismoaren lehenengo momento aia izango da Black Friday, eta gero ja, gero ja, babeste guztiak ikusituko ditugu. E, eh, por cierto, urrengo ostiralean zerbait erostea pentsatuta daukazu, edo... Momentus es. Momentus es. Ez, ba, bueno, urrengo astean, uste urrengo astean irratxa da, joa daukagula, bai. Eh, bai, es, bai, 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 e, bai Nola Black Friday bai, bai, ospatu bai, beharko ar, dugu Argi dago eh, Baina ordu... sintonia bat prestatu behar dugu Black Fridaya ya... Baita, ba hori guztia eh, komentatuko dugu ja urrengo astean Eta arani egingo duguna da programa bukatzera joan Zarean zehar Telebistan egin bagenu programa hau, hau, justu hau, hau, sarean zehar berreuntza hogeita mabost hau. Mm, logikoagoa eta ordenatuagoa irtengo litzateke, baina bueno. En fin, eh, borjarbo, zer bai da jago esan behar duzu? Ez. Ez. Ezkerrik es que asko entzule guztioi eta horrengo asterarte, agur. Ez dakit zagateka, xa sartu den, baina bueno. Ba, unaino aldu da, mm... beste zarean zehar soratzeko bat zea raro. Borja, gauza bat esango dizut, ya que estamos. Hau dirudi, Operación Triunfoko txataren programa. Soramen bat dela, ordenik gabe, eh, proposamenik gabe, gidoirik gabe, eta eta joan da, eta joan da. En fin, ba, bueno, unaino zarean zehar, eh, barka, barka Benetan, barkatu eragospenak, eta horrengo astean saio normalago batekin etorriko gara, edo saiatuko gara. Ezkerrik asko saio antxuta egatik, agur!